Bueno, irakurriko izot beste pasarte bat, Orio ondoratu zanekua. 1935ean, Orio oso traineru arina eraman zuen Kontxara. San Pedrokoek protesta egin zuten, untzia arinegia zelakoan, baina hala ere, estropada jokatzea erabaki zuten. Izan ere, egun hartan itxaso zakarra zegoen, eta San Pedrotaren ustez, Oriotarrek arazoak izango zituzten. Lehen txandan San Pedro izan zen garaile, bigarrenean Orio ondoratu nintzen. Zurrumurruen arabera Oriotarrek behiek ondoratu zuten untzia, Pasaitarrek irabaztea ezinezkoa izango zela ikusita. Horrek gauza zuen. Ondoratzen kontu. Leheno hitzak indaitu, hitzak gora eta bera, txori batek esan digu neskan enbarkazioan herria txikota gora eta herria txikota bera entzala ekipo animatzeko gerrako grito bezala hori aukeratu gendu. Orduan, proposamen politik izango litzake, hau izan lehike, adibidez, Kontxako gorezko txanda bat, ez? Azki asko izan lehike. Zortzitan zertzia ez da gutxi, baina ametxiten azita, horrezko txanda eskatuko dut. Politika izango litzake, zuek herria txikota esan da animatzia, zuen ekipua edo zuen taldea. Hori esan da litzea. Ez dakit, bukatzeko gaude galdetuko jat, gero zuei txanda emango izugu, baina hori joan gaude eta ala tokatzea eta ez dakit, galdetuko izugu, igual, igorri ez dira hori galdetuko, gero esan bezala be, baina nola ikusten dezu hori jo, nola ikusten gaituzue, edo, pixkat, demoraldi begira. Azkarregik. Azken binen, kontu gatatzen saiatzen garen, Afrikako kontu izatea, baina betire aurrena referentzi bezala hartzezu aurreko urteko talde bakitzen errendimentua, gero fijatezea gutxi gehiago talde horrek edo bloke horrek jarraitzen duen edo ez, eta kasu honetan hori jok lehen gorteko bloke osoak jarraitzeaz gain, uste refuerzo honak ditula. Gero entra horiek izango lan asmatzen zein sartu zein kendu, dami gertatzen zaigun ezala, baina momentu honetan inorek ez gea guztitzen kandidato bat edo favorito bat esaten, multzo bat bezik eta multzo hortan argi eta garbi hori jodola, hori nik uste nahiko garbiek azuela danok, baina negu guztin ikusi da eta nik uste kandidato horietako bat, nabarmen hori jo izango eta hori joko traineroa gerontan azkar bitiko da, seguru. Etzak egin hau ditu. Nire eskubia den hobek etzak egin hau ditu. Hori da, denok bat gatoz. Jonek esan duenakin, Igorren 3. urte izan ikane baita, horrek seguriak emango. Eta jonek esan da bezala, lehen gurten ja demostratu zen, talde oso indartzua zora, eta urten ikusita jende indartzua etorri ala, normalen biltza, hor golan ibiltzeko trainerua. Egi beste nola ikusitu, Igor? Bestek... Azkarra jeke, ez da? Bai. Ez da ere, gure heldute egia dena da, gure lasaita ondo dela, guain dauko dinamika laneako eta entrenatzeko eta lehen hemen aipatu dian pixkat kondizio eta baldintzaiek entrenatzeko ere berreskuratu ditugu. Oin dala urte batzuk egun etzian bezala xe, ni eguna oin dala 3 urte etorri nintzanen, ez zauden oan duen baldintza, bestelako ez dauden ez da. Akaso ongozian, beste hainbat okitan dauden bezain txarrak edo dena eragok ez da, berreskuratu egin dugu pixka bat, eguneroko entrenamendutan egokita behar bezala biltzeko aukera oso ona dako guain, horrek asko egiten du, asko markatzen du, eta dinamika ona, eta hori, batipa lasai, barruan, eta lareako presentasuna dago. Eta orduan hori beti oso ona da, ezta? Eta gero aurkarik beti asko eta oso onak. Baina, egia dena baita ere, hori, taldea baita ere sentitzea da bizka geho eta konfiantza gehiokin bere buruakin, bizka berriz ere ostea honen artea bueltau izan bagina ezela eta sensazio horrekin da bertan gelditzeko asmoakin, eta orduan bai mutilak behar beste seguria emaila bat guztegoela eta transmititzegoela, ezta? Eta sentidu hortan nahiz aurkari oso gorra izango ditugun eta betzak gure dinamika hona da, eta beti, ez da beti izaten, dana ez da izaten bizitza guztiako, ez ona eta ez txarra dana, baina guain momentu honetan bentsat, momentu honean esango nuke gaudela bai.